garaia aurrera eraman asmo guztiak orain da. Egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orain unote da gozatzeko aukera, ta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa uztazu, egin beharrak ahaztu, egin txazu guztakoena. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak ez utzi edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak ez utzi edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu, ataskatasunare behar dugu.